Kaixo Joseba, Iñaki naiz Zeraingo Mendarte baserritik, eta gaur kale buruz hitz egingo dugu. Hiru urte jo baratze zaintza eta animalia hazkuntza dedikatzen profesionalki. Aurretik fabrika bat denean nintzen lanen, ingeniero bezala. Pauso hau eman gustoko detelako, betidanik ezagutu dute etxenen nekazaritza. Hasieratik inon autua izan zen ekoizpen ekologiko bat aurre eramatea, inguruekiko errespetu guztiekin eta tratamendu kimikok alde batera utziz. Barazkitan urten zehar 40 variedade inguru egin ditut, tipula, kalabaza, tomateke 3 variedade, piparrak, danetik pixka bat. Gero baita sagar batzuk egin ditut, gehien bat errezile eta jateko. Hoien hartzen daukegu kalea, eta kale tarten lixo variadekoa, oso gazta interesgarri bada. Egunetik egunea esan dezagun gehi ikusten dela, propiedade oso interesgarri ditulako. Hau estatu batutako jatorriko azaba da, baina Ordiziko azokan etortzen denen Galiz inguruko emakumeek eta bar, esaten dute betidanik beraien herrine ondan azaba dela eta desente estimatzen dute produktu hau. Lan batzen da udaparten, uzta, abuztu, irailen posible da. Aza baten manejo berdine dauke landatu eta gero pixkat inguru etxukundu eta gero negue iristen daren hasten gaia biltzen eta kasu hontanik sortaka sartzen dut. 10-12 inguruko sortatan egin dut eta horrela da bere salmenta. Eta sukateratzeko garaien aukera asko. Adibidez, zuk pixkat kentzen baldin badiozu ostoa horrela. Eta horrela zatiakin, labean aldu jozuin, kale txipak, chips de kale. Gatzen da krus-krus egiteko jateko garaien. Gero baita ere posible da zartegin pixka potxatuta jatea, beste barazkikin hasin. Gero beste dozein azabezela baita, posible da egosi eta besterik gabe jan. Azken aldin jendek edateko batiduik edateko itxura hartu duan hortan, nahiko moduan jarri den jakie da. Zaporea beste aza kiskurren oso antzekoa dauke, pixkat fuertea da, azak gustatetzaioen antzat, baina hau nahiko atsegina da. Hauek ostoka biltzen die eta beti goraka. Azkenen erdiko zurtoina esan dezagun, pixkanaka goraka juten da neinen, osto berrik ematen juten da, eta zupeko osto kentzen juten baldin bazea, osto berrik etortzen die eta txukun azten die. Variade asko berre batzun, hau lixoa da, gero kolore ezberdinetakok, eta gero ezagunagoa dana da, pixkat kiskurragoa dana eta osto zabalagoa dana. Joseba, ikusi duzu gure Mendarte baserrie, gure kale produktu hau. Eta sukaldatzeko beste modu bat erakuste guzun, eta eskerrik asko baserrietara itartu emategatik. Gero arte!